Jagunak eta aldereak, agatzalde eta mil esker, da kultur gure hontarat urbiturik. Ipar bertan hamar urte hasi ginuen eta hamar urte horretan hemen berean izan ditugu iparaldeko historian, gaurko historian parte hartu dutenak, eta beren historioak kondatu dituztenak, beren biziko historioak. Bai, xariton, bai eta beste handara bat hemen berean. Eta gaur, peio etxe txart, antxart, gariari galatu diogu, ba, aurkez dezan, iparraldeko aberri txikia, Aberri hondia den barnean kokatua dena. <coughs> Txipi-tipitan eta hemen berean egin nuen mintzaldi batean aipatzen nuen gure aita atxi, euskeraz beizik etzakiten haiek gorkak norre kantatzen zuten bezala, lau urte terdi pasatu zuela gerla hondia egiten. Nede aita bost urte egon zen Alemanian preso Eta beraz hori guziak gaur historiaren haria jarraikiz eta zientifikoki ik aztertuz esplikatuko dizkigu peio etxeberi antxartek. Beraz, milesker zueri, milesker peiori eta Euskal Ipagaldea hobeki ezagutzen, hango historia hobeki ezagutzen lagunduko zaituen e, da dudarik ez. Milesker peio eta zuri hitza. Milesker Daniel, Arratxalde hon deneri. Milesker ere lehenik eh, Bakoldo Michelena Kulturzentruari eta Euskal Kultur erakundeari nire gomitaturik. Milesker, milesker zuei ere una urbildurik, asteko haratz batez, hola eta bereziki historiari buruzko mintzaldi bat uh, eh, entzuterat. Espero dut ez dela momentu sobera aspergahia izanen, historia aipatzen dela edik batzutan aipatzen dira gertakari zahajak eta uh, usain zahaja uh, duten gertakari batzu. Araiz, uh, gai komplikatu batzuek hola, saiatuko gara simple egiten. Orduan, aratsuntan, aberri handi, aberri txiki konzeptu bikoitz hori aztertuko dugu, eta iduridu pixkat, uh, bat titulu aski probokatzailea, zenta gehienetan kontsideratzen dugu uh, denek abehi bakar bat daukagula, eta iparaldea aipatzen dugularik, bereziki hemen egoaldean, edo egoalditik ikusirik, batzutan uh, justuki ez dakigu, bazken finan, orain eta badu aspaldi, Begien de entzat, iparaldean, bi aberri badirela. Aberri handi bat eta aberri txiki bat. Ez dut nik konzeptu hori sortu. Baizik eta duela mende bat eta erdi, edo zehazkiago ere, itzuri mila sortzei hundalauro goita amazazpian, doni banelu hitzunean, gertatu zen uh, kongre dola tradizioan bazk, edo Euskal Tradizioaren kongresua, kongresu horren asieran, Frantses ministro batek sarritza eh, egin zuen eta aipatu zuen hori aberi handia, aberi txikia. Erraiten zuen Euskaldunek behar zutela, beren aberi txikia zaindu, babestu, kultura, Euskara zaindu, justuki oino obe zaintzeko, maitatzeko beren aberi handia, hotx Frantzia. Eta hori egoaldetik ikusirik iduridu bitxi. Iduridu bitxi hemen jende askorentzat baita abeji bat Euskalegia, beste abeji bat Espainia, bien arteko loturarik ez. Ipagaldean, bitxi bada bitxi lotura hori askotan bada. Eta pentsatzen delarik hemendik ikusirik edo abeji bakar bat bale, badela eta Euskalegia dela, ba, azken finean ekibokatzen da. Eta galtzen da nun bait Euskal Euskalegiko kompliksitatearen funtsa. Orduan hori nahi nuke aztertu, haratsuntan, zergatik egin daiteken, ipajaldean, jende gehien entzat, posible dela betan Euskalduna izaitia eta Frantsesa izaitia, eta azken finean, zergatik, ba, deitzen den, abertzale mundu horrek, hauteskundeetan, eguneko ama, ama, ama bosta, besterik ez duen egiten. Horrek, historian baitauka, bere sustraiak, eta historiak esplikatzen baitu fenomeno hori, zientzia politikoek esplikatzen baitute fenomeno hori, eta, ena ustez, da hori esplikatzea. Eta kondatuko dut beste gauza bat, anekdota bat, duela urte zonbait, mintzatu nintzen, justuki besta batean, uste dut, Nafarroaren egunian zela, bai gohin, ezagutzen duke zue besta handi hura, militante gazte batekin, mintzatu nintzen, gaztea, jaiten dutalaik, behogoi urte zituen. Gaztea da, Eta, mintzatzen ginen egoera politikoaz, eta egan zidan, Euskal Herriak bazuela, edo Euskal Herriak gerlan zela, estatu frantsesarekin. Torduan, gara jartan, eta orain bezala, banuen, alainan, Euskal gatazka politikoaren berri, banekien Euskal gatazka hortan, estatu frantsesak bazuela zerbait, eh, parte zela gatazka hortan, ba, gerla basela Frantzia eta Euskal Herriaren artean. Kitza atxamaiten nuen hain gordina, segidan pentsatu bain nuen ene amonari. Ene amonak bizi izan zuen bigarren, gerla mundiala, eta askotan aipatzen zidan bigarren gerla mundiala. orain hila da, garaian bizirik zen. Eta harin nintzen bainan. Gainera, pertsona hori, militante hori, ipar zen, etzen ego aldekoa bat ere, eh? Eta, erait, eta hori erraiten zuelaik, pentsatzen duen ene amonari, beti esplikatzen baitzidan zer zen gerlaren, egiazko gerlaren errealitatea. Zer zen okupazioa, zer zen jazionamendua, zer zen juduen deportazioa, zer zen fasismoa. Hemen ezagutu du zuen fasismo hori, es, e, e ipar euskal ere bizi izan dugun, nun bigarren gerla mundialean ere okupazioaren bitartez eta... Eta harin nintzen, baina nola pentsa daiteke, gaur egun, Bigarren gerla mundialean bizi zen okupazioa gaur egun ere bizitzen dugula. Tari nintzen baina militante horrek, bere borondate on guziz nunbait historiaz baliatzen da bere helburu politikoei politikoen laguntzeko. Edo historia edo baliatzen da historiaz edo ez du historia ongi ezagutzen. Eta hortik gintzaut, gintzait ideia hori, ez bakarrik eni, baina batzuk lagun lan egin dugu tematika horien inguruan, aztertzeko, nondik etortzen zen, ba konzeptu bikoitzoria, berri handia, berri txikia, eta nondik ipar euskal herriko egoera politikoa esplikatzen den eta nondik ere beresten, beresi behar den azken finean, egoaldeko egoera politikoa eta iparaldeko egoera politikoa. Eta zertan batzutan, zentzua galtzen den erraiten delarik adibidez, aipatzen delarik autodeterminazio eskubidea, aipatzen baita, azken urte hauetan aipatu da askotan, eta autodeterminazioaren printzipio hori deklinatu behar zela, betan, bermementuan eta gai beraren inguruan, egoaldean, Euskadiko erkidegoan, nafaroan eta Iparaldean. Eta azken finean, zertan tokiko errealitate soziopolitikoek askoz, askoz zailago egiten dutela, teorikoki simple den prinsipio bat. Orduan hori dena, horrek denak, gibelarazten gaitu historian zehar, lehenik erdi arorat, eta gero ikusiko duzue, denbora gehiena pasatuko dugula, emeritzigaren mendean, eta geldituko naiz historia honetan, historia horretan mila bederatzi honetan, ugoi, ogoi eta geroztik iraganden historia asko zobekio ezagutzen delako, eta zuek ere asko zobekio ezagutzen duke zuelako. Ala ere, saieduko nahi izene burua babesten, historia gile gisa, gisa, aitortu behar dut, datu historikoak objektiboak direla, segur. Baina, historiak datu objektibo horiek interpretatu besterik ez dituela egiten. Eta haratsuntana, esplikatuko, eta aipatuko ditugun gauzak, interpretazio batzu, interpretazio proposamen batzu besterik ez dira. Posible da, biztan dena, beste interpretazioak, beste analisiak, beste azterketak egitea, elementu horietaz. Eta hortaz, biztan dena, espero dut, mintzatuko girela, gero, ez da baida baten bitartez, guzti zilegia baita, gauza horiek, elementu horiek, nik bezala ez ikustea, biztan dena. Ez da egia absolutorik historiana. Orduan, aberri txikia eta aberri handia aipatzen direlaik, eran nahi du nazioaren sustraietara berriz itzuli behar girela. Eta sustrai horiek zientzia politikoek aztertu dituzte. Eta zientzia, politiko horiek, zientzia politikoek ikusi dute nazioa naiz eta sortzen den emezortzi emeretzigaren mendean, mendeetan, beren sustraiak dituzte erdiaroan, Eta hori da, Norbert Elias ingles um, uh, ikerlariak edo zientzialariak uh, liburu famatu batean aztertu duena. Liburuak du, izen buru gisa, oksidentearen dinamika. Eta hortan, ona zer esplikatzen duen. Esplikatzen du, nazioen sortzeko astapenean bazirela ereinoak. Estatu politiko batzu, nazioak ez zirenak, baina gero nazio bihurtuko direnak, batzutan ez beti, eta ikusiko dugu, nafaroa erreinu bat zela, baina ez dela sekulan bihurtu nazio. Hor da, Norbert Eliasek, esplikatzen du asieran, goi erdi aroan, nahi baitu erromatak erreinua desagertzen delarik, eta mm, ege, Germaniako uh, erresumak ere desagertzen direlaik, azkenean egoera politikoak puskatzen, di, uh, puskat, egoera politikoak puskatzen dituela erreinu zahar horiek, eta jaunegiak biderkatzen direla Europa guztian. Eta hemen ere berdin. Aran bako txan, toki txan, bada jaunegi tipi bat. Eta hien artean borokatzen dute, helgar. Eta pixkanaka, pixkanaka, botere hori monopolizatzen hasten da. Egan nahi baitu, jaunegi kipi guzti horien artean, guti batzuek lortzen dutela, besteak jaten, eta indar gehiago eta oino gehiago hartuz, haiek dute, azken finan, erreinu homogeneizatu homo edo bateratu baten zentroa sortzen. Eta hortik heldu dira, erdiaroko haroko erreinu handiak. Frantxeas erreinua, Frantziako erreinua, Kastillako erreinua, Iruñako erreinua, gero bihurtuko dena, Nafarroako erreinua. Orduan, hori, Norbeheliasek deitzen du botereen monopolizazioa janai baitu, jauntio batek lortzen duela, edo militarki, gudu, guduka bat bitartez, edo, edo eskontza batzuen bitartez, ba, lur batzu, irabaztea, eta lur horien irabaziz, eta gainera feudalismo sistemaz baliatuz, banun bait, biltz, uh, osatzen du erreinu handiago bat. Erreinu horiek, kasu, ez dira nazioak, errandugu nazioak, nazio konzeptua sortzen dela bakarrik emezortzi, emezritzi mendeetan. Jendea, gu bezalako jendeak, duela amak mende, ez dute beren burua kontsideratzen, frantxestzat, nafartzat, euskalduntzat ari gutiago, kastiak edo aragoitzat, oino gutiago. Dira bakarrik jauntio baten jendeak. Ez da nazio ikuspegi izpirik gara jartan. Baina nala ere, erreinuak sortzen dira, eta horien artean, Nafarroako erreinua. Orduan, badakigularik badaki eta orgoitarazten dugularik, frantziako erreinutik sortu dela, frantseas nazio bat gaur egun. dugularik, kastillako eta aragoiko erreinuetatik sortu dela, espainiako erreinua gaur egun. Pentsa daiteke, Nafarroako erresumatik ere, sortzitekela, Nafarroako nazio bat, izan zitekeela ere hortik, Euskal nazio bat, Euskal abehi bat, abehi handia, independentea eta guzti. Baina ez da gertatu. Zerkatik ez da gertatu, historio hori seguraski ezagutzen duzue, ezaguna baita. Antso handiaren garaian, Nafarroako erresuma, etzen nola deitzen gainera, gara, gara jartan, baina Nafarroako egesuma, biziki zabalazen, biltzen zuen, uh, biltzen zituen hainbat lujalde, Pirinoetako bi aldeetan. Bainan, zoritxar ez antxuan diaren zat, hil zelarik, seme baino gehiago zituen, eta gara jartan, lujaldeak banatzen ziren, oin ordekoen artean. Eta orduan, hortik saka ziren, antxuandiak bildu zituen lujalde guztiak. Orduan, jahanik gara jartan, Nafarroako erresuma, hasi zen ahultzen. Bainan gainera, eta hori historia hori ezaguna da ere. Gero, geldi, uh, eh, Nafarroako egesuma zabalohtatik gelditzen ziren lujalde, azken lujaldeak, ba, Kastillako er, eh, ejegetik alde batetik, ejegea, alde batetik, eta Frantziako erregeak bestaldetik, konkistatuak izan ziren, eta no, Nafarroako egesuma hortaik, etzen, naziorik, Nafarroako naziorik, sortu ahal izan. Hori da, azken finean, Be, munduko historian Euskaldunek galdu duketen uh, borroka lagiena, handiena. hortik uh, gaur egun ezagutzen dugun egoera nazionalak, be hortan hori nahitzen baitziren, erdiaroan berean, norbert eliasen, iritziz bederen. Orduan, nola pasatu zen prozesu guzti hori, hori ere ezaguna da orduan fite pasako naiz hortik, Nafarroa hasi zen, bere zentroa eraikitzen, zentro politiko bat eraikitzen, irunian, hemen ikusten duzuen bezala, Nafarroako erresumaren bukaeran gelditzen ziren sei, meridan, um, sei merindadeak, ama mendearen erdian, diadanik Inglaterrako erresuma, hasten da, iparaldetik, lapurdi eta, eta suberoa, jaten. diaten. Akitaniako dukesa, ezagutzen duzue, ali, Akitaniako alienor, ezkontzen baita Inglaterrako, Inglaterrako Enrique Egegearekin, eta hortik Inglaterra pasatzen dira Lapurdi eta Sibirua, eta egun urteko gerlaren bitartez frantziak inglaterrari hartzen dizkio, eta bihurtzen dira Lapurdi eta Sibirua, frantsez lujaldeak, hori e, amabigaren mendean. Amairu garen mendearen asieran, Mila Berriun garen urtean, antxo azkararen erreinuaren asieran, Uh, kostaldeko, ere, ere, kostaldeko lujaldeak, Gipuzkoa, Bizkaia eta Araba, kentzen dira Nafarroako erresumatik. Hori ere ezaguna da, konkistatuak dira Kastiako erregeak, ergege, eta hor oh, ere, bazken finean, Antso Azkajaren erreinuaren bukaeran, gelditzen den lujalde bakarra, bemapan mapan duzuena da, hotz seimerindadeak eta horien artean, ipagaldean bakar bat, kerra du ultrapuertoz edo gaurko basen afaroa, eta hortik laster, sei medindade horiek ere janak dira, ama sei garen mendeko historia da, eta Nafarroa gelitzen da, be, independentsia politikorik gabe, eta zentroak sortzen dira, ez Euskal Herrian, baizik eta lehena ipagaldean erreinu frantsesan, eta bigarrena, uh, ba, egoaldean, Kastillako, e Aragoiko erresumaren erdian. Norberri liasek aipatzen dituela zentro horiek, Zointzu dira, orduan mapana aurkituko dituzue, ezagutzen dituzue bi mapa horiek, ezkerrekoa Frantzia eta eskoinekoa Espainia jerexuma bihurtuko dena. Orduan, zer pasatzen da, hortana. Erran behar da, garen mendetik goiti, zentroak, zentropolitikoak eraikiak direla, bainan badirela ondoan, periferiak, hemen ikusten duzuen bezala, Frantziako erdian, Parisen edo Loire eskualdean dagoela zentroa, eta gero Bretanya, Akitania, eta gero gaur egun den uh, Marseilla ingurukoa, Provenza eta guzti hori, periferian dira. Horiek hobe kontrolatzeko, absolutismoa sortzen da. Absolutismoa da, boterea erregearen esku gelitzen dela, eta erregea inahala guztia egiten duela periferien hobe kontrolatzeko eta kontrolatzeko zertarako bi helbururekin eta besterik ez. Lehena zergak altsatzeko eta bigarrena soldaduen atxemaiteko gara jartan gerla eten, etengabekoak baitira. Orduan, hortan ikusten ahal lehenik, lehen ba, iparaldea eta, euska, eta egoaldearen arteko lehen zatiketa. Absolutismoak askoz hobe funtzionatzen baitu Ipar Euskalegi, e, Euskal, Herri, Ipar Euskal Herrian, ego Euskal Herrian baino. Ipar Euskal Herrian, Luis Amalau garaian garaian bereziki, egan nahi baitua mazazpi mendearen erdian, edo erditik goiti, intendenteak zabaltzen dira. Intendenteak dira alako gobernu batzu, ordezkatzen dutenak erregea toki mailan. Intendente batzu bat dira Ipar Euskal Herrian, eta haiek dute atxikitzen Ipar Euskal Herria beren menpean eta, ense, eta saiatzen dira iraultza frantsesa arte, tokiko istitu, erriko instituzio guztiak puskatzen, agultzen gara jartan, entzun duke zue, iparaldean, badela Lapurdin, Lapurdiko biltzara, Siberuan, Silviet delakoa, eta basen Basenafaroako Nafaruako estatutuak etengabe amazazpigarren mendean saiatzen dira horiek ahultzen, ez dute lortzen, hori lortuko dute iraultza frantsesaren garaian. Baina absolutismoa ala ere zabaltzen da. Zergen altsatzeko prozesu, prozesu hortan ere, badira holdartzea akipar euskal egian, adibidez matalasena. Horre, gauza asko, dira matalasi buruz. Askotan, eta hau gipuzkoak batek baduela hor erru edo ben handi bat da, uh, orion gertatzen uh, orion konkatzen da kantu, kantatzen zuelaik uh, dolu gabe dolu gabe zeniz eta jendeak pentsatzen zuen matalas lehen resistente abertzalea zela gara jartan etzen abertzalirik zen zergen kontrako oldartze bat baina oldartze hori ahunt uh, nunbait uh, deusesten lortu zuten eta eta zer gen sistemak ongi funtzionatu zuen iraulza frantsesa arte. Jadanik gara jartan, Ipar Euskal Herrian, Frantziak lortzen du Ipar Euskal Herria bere ganatzen, ego Euskal Herrian jadanik foroak gelditzen direlaik azkarrak. Eta badakizue geldituko direla oso azkar, emeritzi mendea arte, bikar listadek gero uh, hautsi arte. Hori dena, Bukatzen da, azken finean, ziklo hori bukatzen da iragutza frantsesarekin, milazazpionta laurogoita bederatzean. Agogilaren lauean, milazazpionta laurogoita bederatzeko agogilaren lauean, ipar euskal tokiko instituzioak desagertzen dira. Deitzen ziren privilegioak, erreinu frantses guztian, anulatuak dira, abolituak dira, desagertzen dira eta horien artean tokiko uh, instituzioak bizirik gelditzen diren Euskal Herriko instituzioak egoaldean dira bakarrik. Provinzia bako baditu, ezagutzen duzuen bezala, eta errandugun bezala, iraunen dute bigarren karlista da arte. Hortan jadanik, ikusten aldugu ere azkartzen dela zatik eta Ipar Euskal Herria eta Ego Euskal Herriaren artean. Alde batean ez da gehiago istitukiko instituziorik egoaldean badirelaik, eta orain ikusiko dugu emeritzigaren mendean, hori dena azkartzera eta bian dela, eta nazioak sortuko direlaik, nazio frantsesa zabalduko dela ipar euskal egian, azken finean Espainiak naziorik ez delarik sortuko Pirinioetako egoaldean. Orduan orain, salto bat eginen dugu, denboran, zeren eta, aipatzen nuen Norbert Elias ikerlaria, beste ikerlari famatu batek, aztertu du nazioen, eta nazionalismoen, fenomeno horiek. Ernest Gelner. Ingelesa da ere, idatzi du liburu bat, nazioa eta nasionalismoa, eta aztertu du, zentroak sortzen direlaik, errandugun bezala, erdiaroan, eta hasten direlaik kontrolatzen politikoki zergen bidez eta errandugun bezala, beren periferia guztiak, goitatu behar da, ir, uh, uh, itxoin behar da, iraultza industriala, nazioen sortzea permititzeko. Orduan, industrializazioa noiz gertatzen da emeritzi garen mendearen bukaeran. Orduan, historia hori ere, pentsatzen dut, ongi ezagutzen duzuela, mila sortzea unta irurrogoi, irurrogoi eta amag garen amagkadetatik goiti, bereziki bizkaian, uh, ba industrializazioa garatzen da populazioa ere garatzen, e, eh, izugarrizko hilautza demografikoa ere gara, bada gara jartan, Bilbok eta Bizkaiak hartzen, dut, hartzen dituzte ba, biztan, biztan gehiago, adibidez Bilbo, mila sortzi egun eta behogoi eta eme sortzi mila diende bazen Bilbon. Eta irurogoi eta amaj urtez, mila bederatzi egun eta ogoian, jaranik pasada egun eta behogoi eta amaj mila biztanlera. Belaunaldi batez, pentsa ze, ze aldaketa izugarria den, eta horrekin batera garapen ekonomiko izugarria, bere ondorio sozial, kultural eta politiko guztiekin. Adibidez, nork lan egiten zuen meategietan edo alto sorno de bizkaia enpresa alimale hartan, Euskaldunak, bai, alainan, baina Euskaldunak bihurtzen dira pixkanaka-pixkanaka bizkaiako burgesia. Haiek sortuko dute Euskal Abertzaletasuna. Nor dira langileak, etorkinak dira gehienetan. Eldu dira ba Andaluziatik, eldu dira Kastillatik, Estremaduratik. Eta ez dira nahazten tokiko jendiarekin. Tokiko jendiak ba, Euskaldunak dira, tokikoak dira, kultura politiko eta, eta, eta kultura bera berezia dute, tokikoa, eta kanpotik eldu diren horiek gelditzen dira, beren sokoan baztertuak dira, Euskaldunetatik, eta haiek ere beren burua nunbait babestu nahi dute eian artean egonez, eta beste kultura politiko bat sortuko dute haiek. Bizkaian sortzen da adibidez sindikalismoa, UGT, PSOE eta sortzen da garaia jartan. La lucha de klasez aldizkariaren inguruan ere jazten da kultura politiko bat. Eta, eta Euskaldunek horren kontra nunbait, ba, guztiak eginen dute, beren kultura politiko propioa ukaiteko eta hortik ginen da Euskal Abertzaletasuna. Ipagaldean, olakorik gertatzen dea, ba justuki ezetz. Ipagaldean ez da industrializaziorik, Iparaldea gelditzen da lugalde guztiz rurala, guztiz tradizionala. Euskalduna, erilizioari osoa txikia, eta azken finean aldeketa guti duena gara jartana. Eta kultura, kultura politikoa ez da aldatzen han. abertzaletasunik ez da sortzen, egoaldean, sabinoarana Arana, asten delarik bere mesua zabaltzen. Orduan, hortik heldu da ere bigarren aldaketa nagusia, gure historia hortan. Egoaldean, sortuko da laster, Euskal lehen Euskal abertzal sortzeko baldintza, baldintza ekonomikoak, industrializazioari lotuak, erotik, Iparaldean Euskal Abertzaletasunik ez delarik sortuko, ez baita baldintza ekonomikorik horren laguntzeko. Eta hori da, Ernest Gelnerrek irakutsi daukuna, nazioen ikuspegi bat sortzeko, behar zen atera kontestu rural batetik. Zenta kontestu rural batean ze pasatzen da. Jendea bizi da bere errian. Bere zeru muga ez da erriko mugetatik arat joaiten. Ez baita komunikabiderik. Ez baita bide honik ere erritik ateratzeko autarzian bizi dira erriak. Eta hasten dira jendeak nahasten eta jendeekin batera ideiak nahasten, komunikazio bideak garatzen hasten direlaik. Eta horregatik guziz logikoa da, ideia berriak izan dadin uh, adibidez sozialismoa egoaldean edo ez bertzaletasuna, normala da bizkaian erri garatu batean, lujalde garatu batean, zabal daitezen, eta ez ipar aldean. Hortik heldu da lehen asimetria ipar euskalegia eta ego euskalegiaren artean bereziki bizkaierekin uh, ikusiko dugun diferentzia. Hor hor bat dugu kontestu azkar bat, eta uh, kontestu hortan garatuko dira nazioak ikusi dut, e, ba, orduan hori izan dut erakutsi bi irudu horiekin. Azken finean, emeretzigaren mendearen bukaeran, ipagaldean nagusituko da Euskala edo frantses nazionalismoa, fran, frantses, frantses nazionalismoa, egoaldean sortuko delarik lehen abertzaletasuna, eta ikusten duzue hor, lehen abertzaletasun horrek zuen nun bait, uh, uh, irudia, irudiaski zaharkitua gelditzen dena gaur Orduan, nazioak sortzen direlaik, eta hor, emeritzigaren mendearen bukaeran gara, Ernest Gelnerrek esplikatzen du, ez duela uh, nazioak nazionalismoa sortzen, baizik eta aderantzizkoa. Nazionalismoak du nazioa sortzen. Egan nahi baitu, prozesu ide ideologiko batek sortzen duela errealitate nazional bat. Dena ideologia batetik hasten da, eta nazioa da ideolo ideologia horren bukaera. Emaitza, Eta emaitza horren lortzeko, zentropolitiko bat behar da hori ikusi dugu, ez dela zentropolitikorik sortu e, e, euskal herrian baizik eta Parisen alde batetik eta Madrilen bestaldetik. Eta esplikatzen du beraz, horren egiteko eta kontestu e, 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 egokia bat delarik, hotx industrializazioa, zentro horiek behar dutela periferien obe men, menperatzeko, erregulazioa deitu duen prozesu bat bidean jarri. Zer da, erregulazioa. Erregulazioa da, bapentsa zazue, demagun gu girela uh, deitzen den periferia Euskal Herrian bizigara eta zentro politikoa, erregea edo botere politikoa dugula Madrilen. Pagatzen ditugu zergak, soldadoak igortzen ditugu gerlara, eta zer, horren truke besterik ez. Ze gertatu da bitartean, emizortzi mendean, bereziki Frantzian, baina baita ere uh, Espainiak erreinuan, argien filosofia nagusitu da. Eta argien filosofia horren bitartez, beste ideia batzu agertu dira. Eta bereziki, bereziki absolutismoaren kontrako ideia batzu. Jendeak ez du gehiago onartzen absolutismoa. Nahi du gehiago uh, bizikalitatearen aldetik, erabakitzeko eskubidearen aldetik, eta hortik jenen da egitartasunaren kontzeptua, nahi du gehiago zentroko boteretik irabazi, eta ez beti eman, eman eta eman. Eta hori da erregulazioa. Botere zentralek ulertzen dute, hobe kontrolatzeko beren jendea, ala ere behar diela gehiago eskaini. Eta zer eskainiko die, zentroak, nazio konzeptu bat. Egan nahi baitu, ideal bat. Zerbait, beren emozioak nonbait inahusiko dituena. Eta horrekin batera ere, beste zerbitzu batzu, bideak, erritartasun konzeptua, uh, opor ordainduak eta uloko gauzak horiek ikusiko ditugu. Atz, azter dezagun lehenik lehena, nazioaren konzeptua. Nazio konzeptuak sortzen dira, emeritzigaren mendean, bereziki, italian eta alemanian alde batetik, eta inglaterran bestetik, bi konzeptu ez berdin dira. Uh, lehenik bada odolaren konzeptua, odolaren zuzenbidea, latinez deitzen da jus sanguinis, eta lujaldearen zuzenbidea jus soli. Jus sanguinis zer da, eran nahi du, bereziki Alemanian eta Italian zen hori, nazioa sust jaitzen dela, oinahitzen dela odolean. Eran nahi baitu, norbait alemandarra izaiteko, atera behar da alemandar familia batetik. Odol bereko jende batzuek sorturik. Burasoak, aitatxi, edo, amona eta aitonak eta beste belaundaldiak alemandarrak kanki. Hori da lehen kontzeptua. Fist, herder eta teori, te, teorizatzaile horiek hori ongi esplikatu zuten gara jartana. <coughs> Horren parean, Inglaterran bereziki, erreinu batuan nagusitzen den konzeptua, just soli, ez da hortan noin baizik eta pertsona bat ingelesa izaiteko, bat sortu behar da, Inglaterran, edo ingles izkuntzako eremuetan, muetan, janai baitu, adibidez, Neozelandan, Australian, edo horiek ere, im Britaniak imperioan sortu dira, orduan Britaniak imperiokoak dira hori beste nazio baten kontzeptua, idekiagoa, erran genezake. Eta hortan, ze gertatzen da Euskal Herrian. Be, Euskal Herrian nazio kontzepturik ez da sortzen gara jartan, ne ez du hori teorizatzen, Frantsesek dute beste teoria bat sortzen, Ernest Renan, eta haiek erraiten dute, Ernest Renan, Renanek erraiten du, Frantsesa izanen dela, Frantsesa izanen dela, azken finean, Frantsesa izan nahi duena, deitzen du hori eguneroko plebezitoa. Jai baitu, egunero frantxez izan nahi duena da frantsesa. Iduri du konzeptu biziki idekia, ikusiko dugu azken finean ez dela hola gauzatuko, baizik eta eraikuntza nazional baten bitartez azken finean bortxatuko dela jendeak frantxezat bere burua ukandezan, baina hori da nunbait nazioaren definizioa gara jartan Estatu frantsesan errepublika nagusitzen hasten delarik mila sortzeun eta irurogoi eta Eta ideia hori nagusitzen da, laster, ipar euskal egian, logikoki. Ego aldean ze pasatzen da, ba, azken finean, Madriletik ez da nazio ikuspegirik sortzen. Ne ez du pentsatzen naziorik behar duenik Espainiak, Espainiak baitu beste gauza bat, Espainiol edo kastillako egeinu zaharren nostalgia. Hortan oinagitzen du bere oorea. Bere nostalgia guztia hortan du. Ez Espainiak nazio bat edo kastillako nazio bat baizik eta erregetza. Monarkiaren oroimena, oroitzapena, oorea. Orduan ikusiko dugu, olako konzeptu baten inguruan, emeritzigaren mendean. Atxikimendu bat sortzeko, Madrileko periferietan eta beriziki Euskal Herrian edo Katalunian, oso zaila dela, zenta justuki monarkia gara hartan, ari baita usteltzen ahunt. Hori, ikusiko dugu pixkat berantago. Orduan, nazio kontzeptuak sortzen dira gara hartan, baina nazio horien zabaltzeko, hor ere behar dira, Baldintza batzu, baldintza egoki batzu eta balintza horiek ajunt ezberdinak dira ere ipagaldean eta euskal eta eta, eta egoaldean. Orduan lehen balintza soin da zentroaren indar politikoa. Ipagaldean estatu frantsesan orokorki errepublika hasten da iraunkortzen. Emeritze mendean, hasieran izan zen Lapon Leon lehena, lehen imperioa, gero behiz monarkia nagusitu zen, bainan Mila sortzi egun eta irurogoi eta amak gajen urtetik, mila, sortzi eta irurogoi zehazkiago urte hartatik, orain arte, iru errepublika ezberdin izan dira, baina beti, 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 errepublika izan da. Salbubi bigarren gerla mundialan, hor haustura bat izan da, baina gero, eun bat urtez baino gehiago, bat urte baino gehiagoz, errepublika beti izan da. Eta iraunkortasun hori esker, sistema politiko hori nagusitu ahal izan da. Eta, ara, iraunko gazen egoera, orduan posible zen hor jendeak bere burua identifikatzea er, er, erregimen politiko horrekin. Ego aldean ze pasatzen da, bedustuki aderantzizkoa. Emiritzi mendean, Espainiako erresumaren historia da, ba, altxatze militaren kronika bat. Badira, etengabe, Gobernuek irauten dute zazpi sortzi hilabete eta gero kanporatuak dira. Militarek dute boterea. Uh, Monarkia aguntuz teldua da, kredibilitate edo sinasgaritasun guztia galdua du aspalditik, Eta, ba azken finan, ez dute lortzen, botere iraunkorik sortzen, eta botere iraunkor horrek e, eraman zezakeena, azken finan, nazio baten eraikuntza er, nazio baten eraikuntza seurtatzeko behar da botere politiko irankor bat, eta hori Espainian ez da sekulan izan emeritzi garen mendean, ogoi garen mendearen asieran ere ez. Horroitaraz dezagun, primo deriberaren diktadura, eta gero frankoren altxamendua eta bere diktadura. Gainera, gehitzen aldugu ere emeritzi garen mendean, bikarlistadak izan zirela. Euskal Herria, bi aldiz egonda, sartua, naiz eta asko simplifikatzen den nola eganik, baina Madrileren edo Madrilgo zentralismoaren kontrako altsatze militar edo gerla zibil batean sarturik. Nola posible da, bi gerla zibil ezaguturik emeretzi garen mendean, eta gero gehituz biztan da, ogoita masai garen uh, urteko ba, gerla zibi, gerla espainiako gerla, nola posible da Euskal Herriaren zat, atxikimendua ezagutzea Madrili begira. Ez da, Hona ikusten duzu hor ere badela asimetria historiko bat, ipar aldea eta egoaldearen artean. Ipar aldea borrokatu da frantziaren alde, ikusiko dugun bezala, eta ere politiko irankor bat batean bizia izan da mila sortzeun eta irudogoi eta hamar egoaldean jendeak ez duelarik sekulan inko, irankortasun politikorik ezagutu. Hori lehen balintza bere dituenak bi egoerak. Bigarren balintza, zentruaren indar administratzailea. Aipatu dugu erregulazioa. Erregulazioa zen, zentrotik, beraz, zabaltzea kontrol politikoa, administratiboa. Horre, bere zitasun badira, iparalde eta egoaldearen artean. Iparaldean, beriziki Napoleon lehenarekin kode zibila nagusitzen da. Egan nahi baitu, frantxez, zuzenbide modernoaren sortzea horrekin batera, biztan dena, Euskal Herrian, uh, Aintzineko Regimenean, zaba, edo indarrean zen uh, eskubide edo zuzenbide pribatua eta publikoa, desagertzen da osorik. Euskal zuzenbide tradizionala desagertzen da osorik. Eta horren truke, nagusitzen da Frantziako zuzenbide sistema berria modernoa. Horren bitartez, ba, Euskaldunak bizi dira, Bretain daxak, uh, oberniakak, paristakak, bezal bezala, lege berek, berdinekin. Horrek sortzen du batasun bat, buruetan. Egitartasuna ere zabaltzen da, egan nahi baitu emeretzigaren mendetik, ogoigaren mendera, pixkanaka, pixkanaka, jendeak irabazten duela bozkatzeko eskubidea. Horrek ere laguntzen du frantxez izaiten. Bozkatzeko bosk, uh, eskubidea lortzen delarik, frantziako mailako uh, bizi politikoaz erabakitzeko eta azkenik, amaraun administratiboa zabaltzen da ere estatu guztian, bereziki irugarren republikarekin, prefetak, ba, Napoleon lehen garen garaian sortu sa, ziren prefetak, prefetak dira nonbait uh, gobernu zibilak bezalako uh, administratzaileak. Zabaltzen dira denetan, eta beren botere politikoa konkretua da. Haiek dute dena erabakitzen beren lujaldean. Eta Ipar Euskal Herrian, bada prefeta bat bai honan, eta su eh, ba, pauen, eta su prefetak bai honan, eta oloroen. Horien bitartez, Euskal Herria sartua da, Ipar Euskal Herria sartua da, frantxeas estatuko sistema politikoan, bete-betean. Ego aldean, aldiz, bada ere, indar administratzaile bat, lehi de, nueva planta, mila sortzieun eta ogoita mairuan, antolatzen duena behiz estatu Espainiak osoa, bat dira provinzia ezberdinak, gobernu zibila, behogaita bederatzi, bat dira uste dut gara jartan, horiek batzu, ego Bizkaian, Gipuzkoan, Araban, eta beste bat aparte diadanik, Nafarroan, lei um, lehi paksionadaren uh, gatik, be, mila sortzieun eta batean, eta kontrako efektua emaiten du lege horrek. Zenta justuki tokiko botereak sortzen baititu, eta tokiko botere horiei loturik, ba azken finan, uh, jendeak bere burua ikusten du, bere etorkizuna, bere uh, zerumuga politikoa ikusten du toki mailan, eta ez gehiago Madri lan. Uh, eskasia bada, jendeak ez du luzaz bozkatzeko eskubiderik, eta bozkatzeko eskubidea lortzen duelaik, hain korupzio handia bada, botoak erosten dira, Uh, tokiko jauntioek atxikitzen dute boterea haientzat eta negoziatzen dituzte erosten dituzte botoak nun eta sinasgarritasun xinesgirri, ispirik ez baitu gara jartan, erritartasun sistema Espainiak estatuan eta ere gutiago hegoaldean. Orduan ikusten duzue horre bat dela asimetria bat iparaldea sartzen da sistema politiko frantsesan, egoaldea ez duelarik helarik atxikimendu berezirik Espainiak uh, sistema administratzailearekin administratzaile beste baldintza importante bat, zentroaren indar ekonomikoa. Ordan hor irudian ikusiko duzu zerbait, bon, uh, zuen zat uh, inahosgarria uh, donostian izan ki, San Mames da uh, Bilbon, hasiko ira lehenik iparaldearekin. Jendearen bizikalitatea garapen soziala seurtatzeko, ba, ez da balia biderik. Iparaldea pobrea da, erri askoz uh, biziki rurala, handik aberastasun gutxi ateratzen da, dinamiko, dinamismo ekonomikorik ez da. Orduan, jendartea obe bizi balinbada bada emeritzi garen mendearen bukaeratik goiti, Pariseri zorzaio. Parisek helarazten baititu Euskal Ejirat, Ipar Euskal Ejirat, garapen ekonomikorako tresnak. Eta bereziki, burdin bidea, hori da simbolo handiena gara jartan, burdin bidea, ahibatzen da, milazortzieun eta lauro goi gehien amarkadan, bai onarat, miaritzera, done eman enda jara ino. Hortik, bai, Euskal Herriak ateratzen aldira, erreskiago, Euskal Herritik, Parisera eta lanaren bilatzeko edo. Posta ere, koreoak, ubetzen uh, dira, sistema ubetzen da gara jartan, eta pixkanaka pixkanaka, egun ezagutzen ditugun, onura sozial eta ekonomiko guztiak, opor hor eta seguritate soziala eta hori dena, pariseri zorzaio. Ego aldean, ba, aderantzizkoa da, aberastasuna sortzen da tokian berean, eta ez madrilek eskainirik. Bizkaian dago modernitatea. Eta horregatik ezagirut Mames. Zergatik zenta, ba, handia ah, da niretzate atletik, behilboko atletik aipatzea hemen egealaren egeinuan, bainan. abizkaitakak <laughs> bat dira hemen, abilbotak, ados. <laughs> Zergatik San Mames da, San Mames den bezala. In Inglaterrako estadio bat bezala. Be, ekonomiko gehienak Bilbotik e, Inglaterrarekin egitein bat ziren. Eta gara jartan Bilbok hartzen ditu be Inglaterrako kulturalak. Bilbo, emaiten du, Bilbo gara jartan, Inglaterrako egi bat dela, bada argindara publikoa Ingle, Inglaterran bezala, Madrilen edo Barcelonan ere gara jartan, ez da. Ez da argi publikorik, ez da argirik bide eta, ez da argirik zentru, erri eh, zentruetan gara jartan, Bilbon badelarik. Irakurri ditut testo batzu, idazle handi batzuek emanik, frantses idazle handi batzuek eranik, harrituak dira, ikustea pasatzen direlaik bibotik, zoin ongi bizi diren jendeak, han, soin modernoa den herria, Espanya bera hain pobrea delarik, biderik ez delarik ere Madrile eta da, tode, Toledo, eh, Toleda, Toleda edo Toledo? Toledo, hori da, eta Toledo artean. Bide txar bat bada, bizkaian bide jahanik biziki modernoak badirelaik. Eta saan urtik ortik eldu da ere, atleti Bilbao sortzen da mila sortzien unta laurogoita, sortzian, penintxulako futbol tal, le lehen futbol taldeetarik bat da, Inglaterratik futbola sartu baita lehenik Bilbon. Eta estadioa eraiki da Inglaterran bezala, katedral delako hori, Inglaterran eraikitzen zuten bezala, eraiki zuten. Influenzia hori bada, eta erri guziz modernoa da uh, Bilbo, eta Bizkaia bero oso naiz eta pobrezia handia baden ala ere, horretaraz no dezagun, eta beraz, jendeak ez du modernitatea sekatzen, bilatzen, Madrilen baizik eta tokian berean eta horrek ez du laguntzen ere ba, balizko Espainiako nortasun uh, nazio nortasunik. Hor ere beste asimetria bat. Beste balintza izigarri importanteak eliteen parte hartzea. Eliteak, malkoen artean ezagirut, biztan dena, kontzeptu eh, konzeptu soziala baita, ez konzeptu morala. Um, uh, iparaldean notableak dira burgesia, sortu den burgesia, pixkanaka pixkanaka, notarioak, abokatak, um, edo uh, afera ekonomikoetan nagusitu diren jende jakin batzu, aberatsak, horiek dute biltzen indar ekonomikoa eta indar politikoa. Eta badakite indar polito, politiko eta ekonomiko horrez baliatzen, nunbait, lotura gisa agertzeko, parise eta tokiko jendearen artean. Zergatik, zenta tokiko jendeak ez baitaki, frantsesa, gara jartan. Euskaraz baizik ez dira mintzo. Eta frantsesa eta euskara biak betan menperatzen dituen pertsona bakarra notablea da. Eta ari esker ba, desmartxa administratiboak egiten dituzte eta, eta ari esker sartzen dira nunbait uh, ba, frantsiako sistema ekonomiko, administratibo eta politiko hortan. Eta notableek dute lotura egiten ere errepublikarekin. Haiek dira errepublikaren transizio lanabesa tokiko, eriare, tokiko erriarekin. Orduan, notableek egiten dute errepublikaren, betetzen dute errepublikaren, uh, nola garen dugu, ardatz papera toki mailan. ez da bat ere olako, olakorik, komarkalismoaren sistema bada, tokiko jauntioek, beren interesa baizik ez dute zaintzen, berdin zaie ea Madrilen zerbait baden Katalunian edo nik dakita nun, tokiko interes ez dukiko interesa, beren interes pribatua zaintzen dute bakarrik, burgesia errian da, haiek dute lujaren jabetza rural mailan ere, baina ez dute bat ere uh, rural horien garapen ekonomikoa zaintzen, uzten dute abandonaturik, pobrezia gorrian, zaintzen dute bakarrik irian duten interes ekonomikoa, eta uh, baserri munduan gelitzen den beste elitea, da noblezia handia, eta noblezia handiak ez du ere baterea solarik, uh, e, jandartearen eta tokiko ekonomikoaren garapenari begira. Horrek ere, bere zitason bat sortzen du, ipakaldea eta egoaldearen artean. Eta azken baldintza, Elizaren papera. Ez da skup bat erraitea eh, Elizak basuela zuela gara jartan pizu moral eta politiko oso importantea Euskal Herri gozoan. Eta hor ere ze pasatzen da, ez da egiten dutan ain, bezain sinplea beti, baina hala ere bada hortaik, Ipargaldean eta ikusten duzu argazkian, baionako uh, ba, zizel, zizelkadura baten argazkia, argazkian ikusten duzu la vigeri kardinala. La vigeri kardinalak zuen frantziako um, Franche, eliza guztia deitu errepublikara, Errepublika, e Frantxeas Errepublika sustengatzera leheno errepublikaren kontra zen Elisa. Eta Elisa errepublikaren kontra ez geroz, Euskal Herrian jendea errepublikaren kontrazen. Baina mila sortzi egun eta laurogo eta pertsona horrek erraiten duelarik orain diriztu nuek sustengatu behar dutela irugarren errepublika, ba Euskal Herria bihurtzen da, ipar Euskal Herria bihurtzen da errepublikanoa. Orduan, hori biziki simpliekin eranik, zeren eta entzunduke zue ipagaldean, basirela suriak eta gohiak, eh, gizartea, jendartea oso sakabanatua da, alde batetik er, zinez republikaren alde den jendea, gogiak, eta besteak, elizaren alde direnak, suriak. Bainan, orokorki, pertsona horrek hartu duen deliberoa, elementu nagusia da, ipar euskal herria lotzeko errepublika erregimerari egoaldean, aderantzizko da ere, Elizak ez du sekulan sustengatuko uh, errepublikarik, gara jartan errepublika liberala baitzen e, Espainian, Espainiak estatuan, eta Elizak beti mesfidantza ukanen du uh, liberalismo politikoari begira. Liberalismo politiko horrek se, bilatzen baitzuen justuki foro zaharren desagerpena eta Elizaren boterearen, botere moralaren, espiritualaren eta politikoaren desagerpena. Orduan, Elizak ez du sekulan aldaketa politikorik bilatuko Espainiak uh, estatuan eta are gutiago egoaldean. Hori aldatuko da biztan da, bigarren edo ogoita amak garen uh, Franco altsatuko franko altxatuko delarik, zatik uh, eta bat er, uh, iraganen da tokiko apesak eta apespikuak eta Eliza uh, Elisa, Elisa handien artean, frankoren alde batzu eta frankoren kontra beste batzu eli, e, historia hori ezagutzen duzu. Orduan, azkenik, historia guzti hortan, ikusi dugu zentroa nagusitzen zaiela periferiei, badirela baldintza batzu horren alde ipar aldean, horren kontra ego aldean, baina ez da nahikoa, naiz nazio ikuspegi baten sortzeko, behar da delibero bat hartu eta tresna batz, batzuez baliatu. Eta hori ere ajunt ezberdina izanen da ipagaldean eta egoaldean, eta horrekin bukatuko dut, naiz eta piskat lu, luzia lu, izanen den. Eta horretik heldu da berri handia, berri tiki konzeptu hori. Frantses estatuak, mila sortze hon da urtean, gerla handi bat galtzen du Prusiak erresumaren kontra. Eta badaki galdu duela, Frantziako soldaduek ez zuten motivazio izpirik frantziadan alde borrokatzeko, parean Alemania edo Prusia berriki bateratu zelarik eta nazio konzeptu bat diadanik nagusitu zelarik alemandaren artean. Orduan gara jartan, frantzes agintariek ulertzen dute ba, badirela mugak, barnean frantsesak direla denak, baina teorikoki baizik ez zirela frantsesak. Ez zutela nazio, atxi, nazio konzepturik edo atxikimendu berezirik frantxeas nazio bati begira. Orduan, nahi dute, erabakitzen na, dute nazioa sortu behar dela, eta nazio kontzientzia horren sortzeko, lehen oztopoa, hauldu, desagertu behar dutena, izkuntzen uh, da. badakite estatu frantsesan jendeak ez dakiela frantxeasa. Nola sortu nazio, nazio bat, jendeak ez, baida, ez balin badaki, Francesa. Orduan hori lortzeko, uh, eskola eta eskunde sistema, biziki modernoa, plantan jarriko dute. Hori Jules Ferry ministroari zorzaio, uh, harek ditu banatzen, uh, estatu frantses guztian, xaka banatzen, obekio egan, um, erientak. Eta erriantek dute inpoxatzen frantsesa, jende guztiai eta bereziki, hau Behar ba historia horien entzun ez zue, Um, eta Daniela landartek uh, gure esagititza eman duena hori ongi kon, uh, kondatzen du bere liburu batean, ezagutu duelako realitate hori duela beho eta ha urte oraindik, eskola eguna hastentzelarik maisuak so egiten zuen klasean norrkemaiten zuen euskarazko lehenitza debekatua baitzen euskaraz mintzatzea. eta ikusten entzuten zuelaik, haur bat euskaraz mintzatzen, emaiten zion, zerbait hor, ziri burdin edo egurezko ziri bat edo zerbait, gara jartan daitzen zuten aurrek anti-bask delakoa, anti, eta ziriak, ziria ukan zuen aurrak, absolutuki egunean zehar, zaindu behar zuen, ea bere lagun batek beste euskarazko hitz bat janen zuen, Siria ari emaiteko. Baitzekien egunaren bukaeran Siria txiki bazuen zigor bat zigortua izanen zela. Orduan, argiki ulertzen da, aur baten buruan, Euskara berdin zigorra. Eta gainera, be horien burasoek, uh, errepikatzen zieten etxean, naiz eta beraiek etzakiten ere frantsesa, baina hoitarazten zieten frantsesa ikasi behar zutela, bizi hobe baten lortzeko, eta bada Euskarari kilako mespretsu bat izugarria sortzen dena Ipar Euskal Herrian gara jartan. Norbait izaiteko, obe bizitzeko behar da frantsesa ikasi eta Euskara galdu. Hori nagusitzen da Ipar Euskal Herrian. Egoaldean, ezkunde sistema bat nagusitzen da ere, baina ez du ber efekturik sortzen, ez baita Ipar Euskal Herrian bezain eraginkoja. ja. Eta gainera bada beste efektu bat, Euskara bihortzen da jendean buruetan, piskat non maketuen maketoen kontrako jarresia. Imigrazio izugarria bada, bereziki bizkaian eta gipuzkoan, eta bi diendarte mota horien artean, bada jasismo askian dia, zabaldua, eta justuki beresteko kanpotik heldu ziren jende horien gandik, Euskara da, non ba besteko tresna. Eta sabidu aranago irik, teorizatu, teorizatuko duela ekleen abertzaletasun hori, Euskaraz baliatuko da ere erraiteko, ara, gu Euskaldunak, Uh, non baita, goi mailako ahazagira, Euskara, Euskarari esker ere maketuekin konparatuz edo belahimotxekin konparatuz, haiek gazteleraz baizik ez baitira mintzo. Hor ere, realitate ahaz ez berdinak, ipagalde eta, Euskara, eta egualdearen artean. Bainan gero, ipagaldean ere, ulertzeko nola Euskaldunak bihurtu diren frantsesak, frantses, jakin behar da ere, historia eta geografiaren gatik ere Frantses bihurtu direla. Hori, deitu dute frantzian eleberi nazionala. Egan baitu, eskolan erakusten dutela ere Frantses nazioaren historia. Ez dena historia erreala, zeren eta irudian ikusten duzuen bezala, hau da versen jeturiks. Egan nahi baitu, garaian, galiak batek, uh, e, Galiak errege bat, ba, galiakak ez ziren frantsesak. Germaniakak ziren frantses bezain bat. Bainan, frantsesek pasarazten dute ideia hori, frantziako soko guztietan eta baita ere kolonietan, jana baitu munduko beste, alde, beste puntan, be, jende guztien, nola ezan, uh, argbasoak galiakak zirela. Eta historia nola, sortzen dituzte, pertsonalitate uh, historiko batzu, frantsestik deus ez dutenak, bainan frantsestzat hartzen dituztenak adibidez, um, Jean d'Arc eta errege batzu ere. Aski paradoxala da, zenta errepublikar eskunde nazional batek baliatzen ditu frantsiako erregeak sortzeko historia nazional bat. Aski paradoxala da, baina da. Eta aur guztiak, ipar euskal be hasten dira ikasten historia hori ikasten be nazio frantsesak baduela amar ogoi mendeko historia bat eta aspalditik frantsesak direla bistan dena Euskal Herriak ez baitu historia ispirik. uh, ego aldean dutan bezala nazio espainolik ez da erakasten baizik eta monarkiaren historia hor ikusten duzue, bon, Carlos V. Eta ez da erakasten nazio espainol bat bazela historian, baizik eta kastillako erregea bazela, kastillako uh, erreinua, eta erreinu horrek biziraun behar duela etorkizunian. Orduan, aguntez berdina da errealitate historiko gisa. Historia, baina geografia ere, eta estatu frantsesan nagusitzen dira ere muga naturalen kontzeptuak. Ikusten duzue, frantsiako mapa, Ipar Euskal Herriko gazteek ikasten dute, beti danik naturak sortu dituela frantxez estatuko mugak. Itxasoa mendebaldean eta eta orpiri, itxasoa um, itxaso, itxa eta gero mendien bitartez pirinoak egoaldean, eta horiek zirela muga naturalak, eta ez zela auturik, Frantzia betidanik izan zela horrela muga horien artean. Eta gainera, ez dute horra bakarrik erakusten mapa batzuen bitartez, liburu batzu ere idatziak dira haurendako. Adibidez, Giordano Bruno idazten du Le Tour de France par deux enfants, franziako itzulia bi haurek egina, eta hortan, be, bi, kondatzen du liburu horrek, bi haur tipiren historia bat, egiten dute frantziako itzulia eta etapa txan kondatzen dute jendea nola bizi den. Orduan Alsazia nola bizitzen dira, Biarnoa nola bestitzen dira Euskal Herrian, Bretanian eta horrek denak osatzen du Frantzia bere ainistasun guzian, bainan bere batasun guzian ere. Aurrek asko maite dute, ba, aurrei asko gustatzen zaie historia hori. Ja ha, bai, bi aurriek bi aurriei identifikatzen dira biziki erreski egoaldean, buruan atxikitzen dutena geografiaren aldetik, da, azkenean foro galduak eta foro galduek eragiten zituzten onura adibidez fiskalak, zeren eta baditaki izue meritzigaren mendearen erdian, um, zerga muga, edo aduanaren muga, ebrotik pirinoetara pasatzen dela, eta hortik, uh, be, Euskaldunek eta, eta bereziki bizkaiako burgesiak asko galtzen du, ez du bat ere laguntzen madrileekilako atxikimenduaren uh, gogorik. Eta gero, gauza izigarri importantea, etsa aman komunak. hori jakina da psikologian ere, norberaren identitatea sortzeko, bada norberaren baitarik sortzen den nortasuna, baina baita ere besteen gandik sortzen den oposizioa. Norbaiten parean eraikitzen dugu gure burua. Ez baikira, bera. Eta teoriz, teorizatzaile frantsesek hori ongi ulektu zuten, eta bai bazekiten frantsesak, frantses nortasun bat sortzeko, behar zela etxai aman komun bat. Frantses guztiek amankomunian komunian zuten etxai aman komuna. Hori egeski atsemaiten dute, alemandajarekin. Alemandajek hartu baitzieten frantsesek, frantsesei, Alsazia, mila sortziun, eta irurgo eta amargaren uh, uh, guduan. Orduan, behogo jurtez zabaltzen dute ideia hori, alemandarek kendu dizkigute alsazia eta lorena, absolutuki buruan atxiki behar dugu noiz bait behiz konkistatu beharko ditugula lujalde horiek. Hau da, alemandara gure etxaia eta ideia hori bizirik, uh, bizirik, uh, bizirik ideia horiek bizirik iraunen du, ba, duela gutxi arte. Egoaldean, etxai haman komun izpirik ez da, etxaia Espainiak peninsulan berean dago, bi karlistadak badira, Euskalduna, Euskaldun guztiak, ez ziren karlista, alainan, baina Euskaldun gehienek, altxatu, gehienak altxatu ziren nunbait Madrileren kontra karlista bitartez, bereziki, beren eskubide edo zuzenbide historikoen zaintzeko, foroen zaintzeko, eta bigarren karlista da galtzen dutelaik, eta tokiko instituzioak, foroak, desagertzen direlaik, heja dute madrileri bigira. Orduan, esplikatzen da egeski nola ipajaldean atxikimendua sortzen den uh, frantziari begira, egoaldean eja sortzen delarik espainiarekin, espainiarekiko. Aipatu dugu eskola, eskolan haujak, haujek ikasten dute, bai hizkuntza, bai historia, bai geografia, egitak, frantxez egitar izaiten. Baina etxai haman komun bat badelarik, jakin behar da ere borrokatzen etxai haman komunoren kontra. Orduan ezik eta militarra izan behar da ere. Eta eskolan ez da bakarrik ikasten frantxez izaiten, baizik eta frantses soldado egitarra izaiten. Horregatik, eskolatik eta gero zerbitzu militarra ezik eta militar bat etengabekoa da frantses gazte bat entzat. Uh, eta zerbitzu militarrak bi urte irauten du, iru urte Uh, lehen gerla mundialaren uh, mundiala baino azken hilabeteak uh, lehenago. Orduan aski luzea da, bi urtez, hiru urtez, euskal gazteak abian dira ahmen erabil, uh, erabiltzen uh, ikasterat, frantziako beste puntako jende guztiekin. Orduan ikasten du, ni frantzesa naiz, bretoin derrekin batera, kortsikarrenkin batera, eta abar. Egoaldean bada ere zerbitzu militara. Baina armada pasatzen da lehenik indar zapaltzaile gisa, karlistaden bitartez, gainera zerbitzu militara antolatzen da laskintas sistemaren bitartez, eganai baitu sortean atxikiak direla zerbitzu militara joan beharko direnak, eta gainera aberatsek posible dute berriz erostera pagatzera zerbitzu militarera ez joaiteko, eta beste norbait, beren truke, beren ordez, zerbitzu militarera egitera joaiteko. Hau doan, uh, injustizia uh, gisa agertzen da, uh, Espainiak estatuko zerbitzu militararen antolaketa. Eta gainera, bada beste azken realitate bat, bereziki laborari munduan, eh, toki rura, ruraletan, egoera soziala oso azkajazelakotz, oldartze batzu baziren, jauntxoen kontra bereziki. Eta jauntxoen interesen zaintzeko nor agertzen zen be ahmada. Bereziki guardia zibila. Guardia zibila sortu zen mila sortzigun eta lauean, jauntxoen interesen eta orden publikoaren zaintzeko baserri munduan. Orduan, zinez indak zapaltzaile gisa agertzen zaie uh, tokiko diendeei, eta atxikimendu izpirik ez da, Espainiak ahmada bati begira. Eta prozesu guzti horren emaitza, konklusioa erran genezake lehen gerla mundiala da. Hor bai, horrekin, pentsada kontsidera e, genezake, iparaldeko euskaldunak bihurtu direla frantses, egoaldeak ez duelarik ezagutu lehen gerla mundiala. Ze pasatzen da lehen gerla mundialean, historia hori alainan ezagutua da, 6.000 euskaldun abian dira frentera, verdunera, ipar, frantziako iparaldera, alemandaren kontra borrokatzera aipatu da askotan intsumisio fenomeno bat izan zela Euskal Herrian, egia da. Intsumitu asko izan ziren Euskal Herrian. Baina, kasu, ez da ere uh, baliapen politikorik egin behar intsumisio uh, fenomeno hortatik. Intsumitu asko balin badira, da segur aski ez ziren jende horiek aski frantses oraindik senditzen frantziaren alde uh, hil zeko. Baina, gehiago insumitu dira muga ondoan zuel, zutela kotz, uh, be interes politiko baten gatik baino. Orduan, kaso egin dezagun insumiso fenomeno horrekin. Emaitza, Ipar Euskal Herrian, da 6.000 hil, uh, 6.000 euskaldun izan direla frentean, eta uh, bezain beste hil, erran nahi baitu, ere hil hainitz izan direla. Eta hil horiek, be, agertzen dira, nun bait, frantziaren alde sakrifikatu, beren burua sakrifikatu uh, duten jendetzat. Eta hori justuki ezanzteko, gerla bukatu bezain laster, eraikitzen dira, herri guzi guztietan hilo hoitariak, monuman honmor deitzen direnak. Justuki sekulan jendeak ezanzteko, beren egian, beren semeek, beren auzoek, beren anaiek, beren bizia eman dutela frantziaren alde ez da uberik, ez da eraginko jagorik, sendimendu nazional bat sortzeko, uh, olako fenomeno bat baino. Ego aldean, errandugu, gerla nazionalik ez da, aderantziz, gerla zibilak badira, eta azkena, uh, seguraski gogorrena, mila beredatzi honta gerla zibila. Orduan, ondorioa, guzti kondatu dugun guzti horren ondorioa, da, bedeitu deitzen aldugun euskal asimetria. Egan nahi baitu, prozeso guzti horren bukaeran, nazionalismo frantsesa dela, nagusitu dela ipakaldean, togo mendean, berdin gelitu da, eta orain gauza bera da, jendeak bere burua frantsestzat du, Ipar Euskal Herrian, batzutan Frantses eta Euskaldun, baina aberri handi, aberri tiki, bezain bat, bezain Frantses, dira euskaldun gisa. Eta hegoaldean aderantzizkoa da, ikusten dugu hemen uh, Xabino aranagoiri, guzti horren ondorioz, beha azken finean nagusitu den nazio konzeptua be euskal lehen, Euskala euskal eta da, eta orain uh, beh, askoz pisutsua goa dena hegoaldean iparaldean baino. Ez dut esplikatu Norden den argazkian, ibarnegarai da, <coughs> Jean Ibarnegarai, aipatu dugu hostian notablea, notable horietarik bat da, garazi uh, aranakoa, arek zuen, nuen bait, uh, irudikatu frantsesk nazionalismoaren, frantsesk nazionalitatearen uh, izaite azkar hori uh, iparra Euskal Herrian, Mila Bederatziarionta Ogoi etik, Mila Bederatziarionta Berrogoi hain zuzen ere justuki izan baitzen petenen ministro bat okupazio garaian. Orduan, provokazio gisa bukatuko dut, eran Euskal asimetriak, eran nahi duela, finean, galdera bat pausatzen aldela, badea Euskal Eri bat, badirea Euskal batzu, ahunt ez berdinak, ikusten dugularik larik, gaur egun, badela ipakaldeko Euskaldun bat, Bixente jazu, frantses selekzioan ari zena futbolean, Badala hemen, uh, Xabi Alonso, beraz gipuzkoak bat, Espainiak selekzioarekin ari dena futbolean, eta badela betan uh, Euskal selekzioa eta batzutan ere biek partu, parte hartu baitute, ber momentuan eran genezake Euskal selekzio batean eta Frantses selekzio batean eta Espainiako selekzio batean. Hor kirol munduan gira eta eran genezake behar ez dela ondorio politiko biziki esanguratsurik, baina pentsatzen dut simbolo horien gibelean badela bai errealitate sozio-kultural eta politiko askoz sakonagoa. Egan nahi baitu, Euskal Herrian nazio konzeptua biziki kompleksua dela eta pentsatu baino nahasiagoa. Gaur egun badira jende batzu bakarrik euskalduntzat daukatenak beren burua, beste jende batzu espainoltzat edo frantsestzat eta beste jende batzu be, dena betan eta badira ere imigranteak oino nortasun komplexua goa dutenak, pentsatzen baitute bizi direla, direla Euskal Herrian, Euskal Herrian bizi diren ber Estatu Frantsesan edo Espainiak Estatuan, Euskal Herria ez baita independentea, eta gainera, beren diatorriz, be direnak, ez dakit, paraguaitajak edo uruguaitajak edo marokiajak. Horrek sortzen du, nazio e realitate oso nahasia Euskal Herrian, eta historiak esplikatzen du, baina hemendikarat ez da gehiago historiaren uh, mundutik munduan gelditzen, baizik eta ere mu politikoan eta sozialean, hori guziz beste historia bat da, en niri ez doakidana historia gile gisa. Ara, hortan bukatuko dut, eta balin baitu zue batzu, be zue itza.